Abenduaren 6tik 10 Bizkaia Irratiarentzako egun bereziak izango dira, gauza asko gaitik izango dira, baina baita be programazio berezia izango dugulako Durangoko azokatik emitiduko dugulako. Aspaldiko urteetan hori egiten dugu, eta beraz 6tik eta 10 hau da, Eguaztenetik Domekara bagoaz bertara, eta goizeko 11etatik ordu batak arte, handik zuzenean emitiduten egongo gara, eta beraz Durangoko plaza horretan, kulturaren plazan dagoen dandana azaltzen ahaleginduko gara, ezta? Emisioa ordubikoa zuzenean da, han badaukagu geure estudiotxoa, eta beraz bertan lankideak izango dira, eta ara joango jakuz, bai idazleak, bai musikariak, eta baita bestelako sortzaileak bez, Durangon egia esan, askotako sortzaileak dagoz, beraz eurekin izango gara. Eurak etorriko dira gure estudiora, baina jakina azoka osoan zehar dago bizitasuna, gune ezberdinape asko eta asko dira, eta gunez gune be ibiliko dira, zelankideak batera eta bestera ibiliko dira, beraz estudiotxoan bai, eta gero bertan zehar beluzu zabal ibiliko gara. Ez da ibiliko gara, erakusmahai, elkarrizketa oso interesgarriak lotuta asko eta asko daukaguz, eta beste batzu bapatean zorretuko diranak, plaza bizi-bizia da ezagutzen duzuen moduan, eta beraz hango barri dandana emongo dutzu dugu. Egunero esan dugu, tartetxoa zabalduko dugula, hasi 11etan eta ordu batak bitartean, ordubiko saioak izango dira, Eguazten, Eguen, Bariku, Zapatu, eta Domekan egingo ditugunak. Beraz, Durangon zer dagoen jakin nahi badozue, eta bertara joaterik espadokazue behintzat, Bizkaia Irratian izango dozue informazioa, 102.6an izango dozue, eta bestelan badakizue, internetez, tabletean, eskuko telefonoan, aplikazioa bajatu ezkero, aukeria bebai, zuzenean entzuteko, eta beraz Durangoko barri jasoteko beste gauza askoren artean.